Ez da bere urtebetetzea, baina zorionak kantarekin egingo diogu harrera. Zergatik trikitisarekin bere lehendabiziko abestia izan zelako. Eta gainera, momentu txar batzuk pasa eta gero, orantxe atera berri da. Julen Alonso trikitilaria izango da gaur gurekin koxinatzen. Bai! Azteko eta behin, hemen zorionak, gaur ez ditu gire zorionak, ez da? Ez. Julen, baina abeste honekin hasi itzan ire trikititza munduan, ez da? Bai, 5 urtekin jakanta. 5 urtekin hasi itzan, Jalata maten. Eta ze horretzapen etortze zaizkik? Jo, ba, oso onak. Oso onak. Politak. Bueno, eta zorionez horregatik bakarrikan, guain arte eukitu txitxarek eta tripalden, eta horre ire buelta manda etorri aiz, ez da? Bai, urtebete geldikan egon da gero, oandik ez nago guzti zondo, baina martxan azteko prest. Martxan azteko, eta gaina bazikitu dazken hortan diska berri batek harriko ekela, ez da? Bai, diska liburu batekin, bai. Eta zenbat abesti goitu bertan, bueno, guantxe garatuko jau, ez da? Guantxe garatuko jau. Kontatu igun pixkat, ze topatuko jaun diska berri hontan. Bai, bueno, diska baino gehiago izangoa liburu bat. Vale. Bertan kontatukoet, bueno, nire esperientzia txikitatek nola hasi nintzen, pasaituten bilbide ezberdinak, anekdota batzuk eta hola. Horrez gain, egongo ja nire kantuen partiturak, 3 metodotan. Bai. Solfeo bidez, zenbaki bidez, edota QR bitartez, ni jotzen atatzen naizela. Eta horrez gain, 3 kanta berri. Baitare, liburuan. Liburu, diska baina askoz gehiago, ez da? Lan asko, zugorren atzetik, ez da? Bai. Zema denbora hau garatzen? 2 urte. 2 urte, Bai, geldikan egon naizen denbora honetan, azkenen gozpila baten ditut baitare. Eta bai, adibidez, 3 kanta berri hoitan, garbi ikusten da ze urte pasaeten. Osea, nire bizipena kontatzen dituk bertan? Bai. Vale. Bai, azkenen, hainez, 3. lanakin, eta ikusi alda, disko bakoitzean ze urte pasaeten. Grabatzen hona izan denbora hortan. Eta urtengo honetan, ikustea, 3 gai bastante potente pasaitutenak. Aldia komentatu ze gai dian, edo permisiana, bale? 3 kantu izango ja, horneko kanta Norbera Garena izenako. Eta hitzeiten du askatasun sexualai buruz. Bikain. Biharren kantuak Nahiago urrutira. Nahiago urrutira. Eta bida toxizidade bastante susmatu ez delako nire inguruan. Vale. Eta 3. Gaixotasunai buruz. Ez etxi, izen hau kantak, eta pixkatu jendia animatzeko, eta... Vale. Eta zergatik pasaek hain gaizki bolada hontan? Zer gertatu zaik? Gila zen da 10 urte zibilin nintzen gorakoakin, eta tripantxatuta eta hola, eta nik uste nun normala zala. Zenmikuak izate ziaten, nerbiok izango ziala eta hola, eta urtek utzi, azkenean detektatu jate helikobakter. Helikobakter? Pildori, bakteria bat, bueno, itezuna irritatu estomagua, eta horrek eragin dit, Osea, azidezak eta historiak, ze iteik zehazki? Ui, da, egunero. Zer gauza jaten detela, danak goraka etorri, eta ahotsa urratu, hortaz ezin ondo abestu, eta pixkat, hori, ibili naiz, kiston impotentziakin eta hola, eta oain dikain naiz. Ez guztiz osatu? Ez. Eta bakteria hori ez dakak, o badakak, hori betikoek, zertek zehazki hori? Nire kasuan, antibiotiko bitartez erradikatzen da bakteria hori, baina bakteriak nire kasuan bilakatu da resistente. Ostras. Antibiotikoai. Orduan beste pastia bat, hemen saltzez dutena, kanpotikan... Ekarri behar dana gareztituitek negaina, ez da? Oeste gain erresa lortzia? Bai, ez da erreza. Jope. Eta pastilla horrekin hobetu baiz? Ja, kontrolatutakak behintzat? Oandik ez eta hartu. Oandik ez, Esperantzak. Batxiz, Lamar, eta honek ze ondorio ekarri dizkik? Azkenian, gaixin balin baka tripa, burua, gorputza, azkenian... Dena lotuta dago. Dena lotuta ziok, ez da? Dena lotuta dago. Eta nik sufritu nun ansiedade pila bat, eta uste nun ez nulako ondo planteatzen bizitza edo gauzak aldatu behar nitula, baina denborakin ikasi dut nola lotuta don tripak eta burua. Eta... Ni adibidez, ni nahiko nerviosua nauk, etzeki kontatuko zinaten eso noiz, baina nahiko ipurterria nauk. Eta askotan, nire zenmiare bai pixkatolaek, eta guk nervio gitxaudeken nian daola, azken nian tripaketare bai mareatu itezaizkik, eta baina hiri etorri zaik, aldean, ziz, no? Ia tripak gaixi okitzeatik gorputza mareatu, ez da? Azkenean kriston infekzioa gorputzo zuen,
Jope. Bai, diak gauzak ez dianak utzi ber. Azkenean esateziaten nerviok ziala, baina esaten nun, joder, ni lasai nao eta ez dizkate probikin. Ja. Orduan nik pribatu bidez, genitun proba desberdinak eta informatu nintzen pila bat. Tripan inguruan, ze pasatu aldan, eta bazkenen lortu nun. Bueno, porque askotan ze pentsatuko guano, o zeliakoa nauk, o anisak Bai. izasekat, o beti hola gauza rarok pentsatzen, ez da? O... Bai, erotu. Erotu. Katxiz la mar, bai, azkenian zer dan, eta gero eromen horiek, buruan azteie eta azkenian danan aztuta, ez da? Bai, Bueno, eta, guantxe orduan zesan dugu, hobeto ahola, nola aurkitzea izo, ze falta zeik ja onenea iristeko edo. hobeto xio nao, baina behar dut, leheno komento beten pastia hori, ja benetan infekzioak entzeko. Piskat kenduta dekat, baina ez guztiz. Jope. Eta orduan, klaro, nik urtean maieran dekatasmoa kontzertukin azteko. Eta hortaz nahez, ja ordeako... Eguneko eguneo. Bai, bai.